muchísimas gracias por los comentarios de apoyo, la verdad, porque me hace ilusión hacer vídeos, pero es verdad que, bueno, pues eso, la situación sonora, acústica en mi cuarto y encima sin el micro, pues no es la mejor. Y bueno, que estoy aquí de vacaciones, he estado ya algunas semanas y voy a explicar lo que he hecho un poco en euskera, así que primitos, si sabéis euskera os vais a enterar, si no sabéis euskera no os vais a enterar de nada, pero bueno, igualmente espero que os relaje el vídeo. Así que bueno, ya euskaraz hasiko naiz hitz egiten, eta bueno, hasteko iritsi nintzen aireportura Madrilen, eta nire mutilaguna etorri zen nire bila. Berak hartu zuen aste bat oporrak nire bila joateko eta gero pixka bat elkarrekin egoteko. Egon ginen Burgosen eta gero beste herri txiki batzuetan oso politak direna, eta eguraldia izan zen, bueno, nahiko ona. Singapurren bero asko egiten du, baina niri asko gustatzen zait. Egia esan, orokorrean beti hotz naizelako, orduan. Espainiara iritsi nintzenean, pixka bat beldur nintzen, hotz gehiegi egingo zuelako. Baina bueno, lehenengo egunetan arazorik ez, hala ere, bueno, pues sudadera eta alakoak izan behar nituen gauetan, baina oso gustora egon ginean, eta gero ja nire hirira iritsi ginenean nire familiarekin egon ginen, eta hor bai eguraldia pixka bat bueno, nola esango nuke, okerrago tú, eso existe, primitos, aunque hablo euskera, es verdad que no es mi primera lengua, así que hay cosas que a veces no sé cómo decir, o si lo estoy diciendo bien, así que bueno, pixka bat, bueno, ya euria egiten hasi zen, eta izan ziren pixka bat pelikula egunak, osea, zinemara jateko egunak, orduan joan ginen zinemara nire lehengusina bat ekin eta ikusi genuen bueno, bi film. Lehenengoa izan zen background pelikula ikusi genuen, eta hori, bueno, guri asko gustatu zitzaigun, baino lagun bati gurekin torri zena ez zitzaion bat ere gustatu. Nire gustatu zitzaidan kontzeptua, baina gero egia esan da, osea, bazeuden historia barruan gauza asko ez zitzaizkidanak asko gustatu, edo pentsatu nuen, bueno, kontzeptua ondo dago, baina pixka bat aldatuz gero nire ustez hobeto joango zen historioa ezakit. Eta gero ere nire lagunarekin joan ginen The Drama ikustera, da Robert Pattinson eta Robert Pattinson eta Zendaya saltzen diren pelikula. Nik Singapurren ikusi nahi nuen, baina nire lagunek ja zeukaten ikusita, eta azkenean ni bakarrik joango nintzen, bueno, pentsatu nuen, venga, bakarrik joango naiz ez zinemara, baina Singapurren azkeneko astea zen, eta nahiko lanpetutan enbilen, orduan bueno, ez nuen ikusi, eta konbentzitu nuen nire mutilaguna ikustera elkarrekin jateko, eta nire asko gustatu zitzaidan, oso entretenigarria izan zen, osea, oso pozik
hori sentitu nuen, prioritatea zen ilea, eta niri gusto hori berdin zait pixka bat orduan. Gustatu zitzaidan, baina erdipurdi, sin más. Eta gero lagun batzuekin ere ikusi nuen, joan ginen hondartzara bokata bat jatera super ondo, eske Singapurren guraldia ona da, baina nire etxe ondoan ez dago hondartzarik, bakarrik dakat piztina igerilekua ondoago, baina bueno, niretzat ez da berdina, niri hondartza gustatzen zait orduan. Espainiara iritsi nintzenean ja nengoen, bueno, hondartzara joateko gogoekin, eta egon ginen super ondo. A ver, zeiago egin dut. Bai, ere nire amarekin erosketak egitera esaten da. Arropa erostera joan nintzen, nire amari pilo bat gustatzen zaiolako arropa dendetara joatea, ikustea, erostea, niri ez. Niri ez zait asko gustatzen, asko nekatzen nau esperientziak, igual denda bat ondo, baina gero ja nekatzen naiz, eta asko kostatzen zait, gauzak probatzea, bueno, ja, nola esango nuke, ja, urduritzen naiz, como que pierdo la paciencia, no sé cómo se dice, pierder la paciencia, bueno, baina egia da, bueno, Singapurren, bero asko egiten du, ja, badazkat, bueno, galtzak, gonak, bueno, de todo, baina egia da, bakarrik igual bat dakadala, ez dakat soineko bat, asko erabiltzen dudana, gona bat, bueno, hasi, eta gero ere nezkan arropa batzuk, baina ja sartutak, estropeadas para tirar, así que gauza batzuk erosi genituen, eta bueno, denda asko ikusi genituen, baina azkenean nire arropa guztia oixon erosi nuen, así que bueno, oso pozik nago arroparekin, ja estrenatzeko gogoekin. Eta orain, justo gaur, bueno, gaur ez aste hau, da nire azkeneko astea nire hirian familiarekin eta lagunekin, ja urrengo astelenean autobus bat hartuko dudalako Bartzelonara joateko, handik nire hegaldia ateratzen delako Singapurrera, eta bueno, erabaki nun Bartzelonatik joatea, bileteak erosi nituen aldian, justo situazio politiko txarra zegoen, eta orduan nahiago nuen vuelo direkto bat hartzea, eta justo hegaldia Bartzelonatik irtetzen da, eta nire beste lehengusien bat, esango dugu lehengusien 3 Bartzelonan bizitzen da, eta baita dut lagun bat ja Bartzelonan bizi dena, eta ez dut asko ikusi azkeneko urteetan, bueno, batzuetan etorri da bueltan, baina ez dugu izan denbora asko izateko, planek egiteko, eta bueno, orduan pentsatu nun Bartzelonara joatea pixka bat lehenago, idei ona izango zela. Orain pixka bat pena ematen dit, oso gustura nagolako hemen, baina bueno, urren astelenean dut autobusa,
urrengo egunetan dira nire azkeneko egunak hemen. Ordan pixka triste nago, oso gustura nagolako, baina, bueno, pentsatu behar dut ere, gustura nagola, bueno, oporretan nagoelako, bestela, pues, lan egiten, beti ja zaude pixka bat estresatuagoa. Baina bihar lagun batekin egongo naiz, eta agian beste lagun bat etorriko da ezakit, haren zain nago. Ostegunean nire lehengusina, bueno, bat lehengusinarekin eta beste lagun batekin joango gera Hondartzara, dago anuntziatuta ere euskainol anuntziatuta dago oso eguraldi ona, bueno, ona, bero asko, ez dakit ona edo txarra den, niretzat ona da, beti hotza dudalako, baina beste batzuentzat txarra izango da. Orduan, bueno, Hondartzara joango gara, eta urrengo egunetan jazakat plan finkorik, badakit agian familiarekin elkartuko naizela, agurtzeko eta pintxo bat hartzeko, baina horrez gain, bueno, lagun batzuekin igual mendira joango naiz berriro ere ezakit, eta nire lehengusinarekin plan bat egin nahi dut, joan baino lehen, baina ez ditut plan finkorik. Orduan hori da egin dudana. Oso aste politak izan dira, ostras, guztiz ahaztuta neukan, aurreko asteburuan ez, bueno, Bilbora joan nintzen, nire mutilagunarekin, nire mutilaguna bilbotarra delako, eta haren etxean egon ginen super ondo, eta Hondartzara joan ginen, izan zen pixka bat esperientzia distopikoa, pilo bat jende zegoen, ja bagenekien pixkat horrelako esperientzia biziko genuela, baina hala ere joan ginen, eta, bueno, bero, kriston beroa egiten zuen, baina, nola esaten da sombra, azala no, azala, ez dugu gogoratzen hitza, sombra bat aurkitu genuen, eta hor egon ginen super gustora jaten, bokata batzuk egin genituen, eta aceitunak, postre bat eraman genuen, egon ginen sombran denbora guztian, eta gero ja igandean egin genuen aktibitate bat asko gustatu zitzaidana, zela nola ditzen dira edalontzea, taza, nola esaten da taza, edalontzia, bueno, esango dugu edalontzia, zeramikako edalontzia, pintatzea, margotzea, ja egin dut, behin egin nuen, lagun batekin justo, bueno, joan ginen, beste leku batera justo Parisen geundelako, eta asko gustatu zitzaidan esperientzia, eta orain badakat nire gurasoen etxean taza hori, edalontzi hori, eta beti erabiltzen dut, eta egin nuen gainera como marrazkiak irudikatzeko aste horretan ez, aste horietan egindako aktibitateak justo onporretan ere ningoelako bizitan, orduan, bueno, pues egin nuen lato rife
hilabete bat tazak hartzeko. Ordaina ezakit noiz ikusiko ditudan, zeren ez naiz hemen egongo, eta bueno, agian nire mutilak esan zidan korreoz bidaliko ditudala, no, ditu ez, dula nire taza, baina erdakit, bueno, merezi duen ala ez, igual hemen geratzea ideia hobeagoa da, eta ja hartuko dut Espainia voltatzea, baina bueno, ja ikusiko dugu, baina gogotsu nago ikusteko nola atera den azkenean, da pixkat misteriotsua. Así que, bueno, honekin ja bideoa bukatuko dut, espero dut bideoa gustatu izana, eta bueno, euskara badakizute, euskara, euskaraz hitz egiten baduzue komentatu, eta bueno, gero arte ez, laizter arte, laizter arte. Así que nada, primitos y primitas, aquí vamos a dejar el vídeo. Si os ha gustado, comentadnos e intentaremos hacer más vídeos hablando en euskera o en otros idiomas. Así que nada, como siempre os decimos,